Semein lagun talde bat. Egun batean jolasten zaudela, zuhaitz handi bat ikusi zuten. Oso zuhaitz polita zen. Aritza zuen izena. Frutua eskurra zen. Zergaitik ez dugu zuhaitzean etxe bat egiten. Esan zuen Patxik. Ez eta ez. Zuhaitzearen nin egingo diogu. Erantzun zion Txominek. Nik nahi dut! Ondo pasatuko dugu. Esan zuen Patxik. Baina zuhaitza ez da zurea. Oihukatu zuen Txominek. Eta borokan hasi ziren. Egunean, ikastolatik irtetxean. Patxi eta bere lagunak zuhaitzera igor tire. Txomin eta bere lagunak koateretu tire. Argia bota zituzten. Ume batek min hartu zuen. Eta korriketa etxera joan zen. Besoak kontatzen. Ama asko haserretu zen. Eta umea zigortu zituen. Egunero arrazoak. Itxatzen zituen. Beti bat joaten zen etxera triste. Borrokan ari zirela, Antxone, makila, bota eta beste ume batekin egin zion. Angelimadik rediko gizon batek dana ikusi zuen. Zuhaitzera zurbildu zen esanez. Kontuz, ez duzue ikusten min hartuko duzuela? Zergatik ez duzue hitz egiten arazoak konpontzeko? Umeak harrituta geratu ziren, baina kaso egin zioten. Zuhaitzaren inguruan jesarri ziren. Eta hitz egiten hasi ziren. Lehenengo egunean ez ziren gauza konpontu. Oso azara zeudelako. Baina hitz egiten eta hitz egiten arazo konpontu zuten. Elkarri barkamena eskatu zioten. Hortik aldera ume guztiak zuhaitzera biltzen dira. Barkamena eskatzera. Iotxetik, ahotsera, arazoa, konpondu daitezke.